Kursillo latz bat egina dugu, ubilo gera lekuko. Makina gauza ikasi ditut, kozina dugu gertuko. Ardo botila pila bat jarri behar dizki euta punto. Ola seguru oiei etzaie afaitxarra iruituko. Ola seguru oiei etzaie afaitxarra iruituko. Zesan gure kuadrilan badain bat guztu nasi, txuleta bat jan nahi dutela ta zertan sukaldean hasi. Pentsatuz gero askoz hobeto ez ote genuke kasi, guk sukaldean ikasi baino bestek jaten ikasi. Guk sukaldean ikasi baino bestek jaten ikasi. Guk sukaldean asko ez dakigu, hori ez alda egia, baino gaurkuan egin nahi dugu apailege egokia. Ta hortarako beñat badaukat orain taktika berria, tortilla txar bat jarriko dileu etxetikan ekarrila. Tortilla txar bat jarriko dileu etxetikan ekarrila. Nere amak tortilla ez dunez egiten bion antzera, gisa hortara jokatuz gero hobeto irtengo gera. Nik ez dudanez sukaldean ari, nahi hemendikan aurrera. Aztu gaitezen sukaldeazta guazen Elizaldera. Aztu gaitezen sukaldeazta guazen Elizaldera. Ez hori ez gaurko honetan, lortu nahi dut arrakasta. Lehenik eta behin arraizopea, horrek badu nahiko kasta. Eta ondoren berriz txuleta, inork esan arte basta. Ta postrerako jarriko dileu Idiazabalgo gazta. Ta postrerako jarriko dileu Idiazabalgo gazta. Naiz kursilloan ibili nintzen, desente eta gustora, eoz zer ikasi dudan, ez dut egin nahi aproba. Ondorioak hain latzak izan, bai daitezke gerora. Hauek ez dute igarrikota, deitu dezagun txinora. Hauek ez dute igarrikota, deitu dezagun